Lekeitio Lagunkoi taldea gara, eta 2017an beste herri askotan modura, Lekeitiok ere talde eragilea sortu genduen. Honen asmoa herri hobeago bat sortzea zen. Ordutik hona ibilbide luzea egin dugu, eta erronka askori aurre egin dotzau. Bueno, urrengo urtean batun ginean hemen udaletxeko, ontzen udaletxe dolekuan, karta bialdu ziren udaletxetik jentiari, eta batu ginen, jente asko batu ginen. Diagnostikuan urte bat modura aldonik eta gauza gehien hobetzeko errezia juteko, 2019an lortu genduan, residentziako atzeko terrenutan parke osasuntsu bat egitea. 2022 bitartean ekintza asko egin gendu zen. Adibidez, Argaizto parkea, Santa Katalinako bidean dagoena, konpondu, baita ere txakur jabeekin harremana izan alik eta garbien egoteko gure kaleak. Taberna Lagunkoia ere bai egin gendu, hau da tabernetako komunak, edonor erabiltzeko aukera izan dezagun problema barik. Udaletxean ere bai, udalean zerak prestatu, mozinoa, osakidetza dela eta kursilloak internet mundua eta mobila errezago manejatzeko. Urrengo urtitan jarretxo genduena hainbat ekintza eitzen. Euren artean ibilbideak, farzuenan emanaldezak eta bar. Baina 2023 izan saltu emon genduna. Euskadi Lagunkoiko ildo nagusiak oinarritzat hartun da, Lekitxon begendu zen hainbat ekintza euren artean ibilbideak ermitzenak, eta lorategi bat inauguratu zen Santa Katalunia bidean, emakume batzuk martxan ipinitza, da haren izena be Lagunkoi ipinitzaun. Gero, urte amaieran, herriko talde batek lortuan Lagunkoi saria. Lekitxo bedarra taldeak herritxarren hortularizen taldea lortuan Lagunkoi saria eskerrak Lagunkoi herriko eragileak lagunduta. Eta 2024an gaoz, eta herriza hobetzen jarraitu nahi dago. Bakardadia eta partaidetzea bultzatzuz. Orduan animatu zaiteze eta hemen zuen zain egongo gara. Edonok parte hartu leike eta hilian ordu beteko batzartxu bat izaten da. Anima eta parte hartu! Aupa Lagunkoi!